Bueno, hau da leku bat, nahiko pixka bide erdian dagoena. Muga da Ermutik, Ermua eta Zaldibar artean da erreka txiki bat, eta egia esan ez zara konturatzen noiz zauden Ermuan eta noiz zauden Zaldibarren. Hemen daude, eduki alditugun, ez da egongo Euskal Herrian olako eremu txiki bat, hainbeste obrekin dauzena. Adibidez hemen daukagu sortzia bertan. Goian dago presa, Aixolako presia, 34 urtein zuten Ermuko variantea, eta oindala urte bat, edo gutxiago bukatu zuten Ermuko variante ferrobiarioa, egin dute tunel bat hor, kilometro erdikoa, eta estandaz eta kamioiez josi gaitxue azken dengo 4 urteetan. Eta, orain ja, hau zeraman hemen 10 urte baino gehiago, zaurretik beste zabortegi baten gainean eraiki zuten. Eta da oso leku egokia nahi duenak edo zer gauza egiteko. Ze Zaldibar dago oso urrun hemendik, ez dago olako jarraipen handirik, eta Ermua eta Eibar beti eskua garbitz dituzte hemen gertatzen den guztiarekin. Hemen dagoena da koordinazio falta bat, ez da agertu inongo azalpenik emoten. Ez digute esan ze gomendio minimoak egin behar ditugun, ez dakigu maskaria batekin egon behar garen, ez dakigu lurzoroko barazkiak jan alditxugun, ez dakigu gai arnaztu aldogun, ez dakigu ura kutsatu dagoen edo ez. Eta topatu zituztela bere garaian beste zabortegi horretan ja arazoak egon ziren. Horren ostean, baimendu zuten 2007koa da hemen Eusko Jaurlaritzak emandako baimena, eta baita bere garaian Zaldibarko udaletxetik, bakoitza jaingo du beze ardura dituan, eta garai horretan, eta horren ostean egon dira modifikazioak 2011an ez dakize, gero Amiantorena horren ostean izan zen, guk ez genekigun zezeuan, baina susmo txarra genituen hor ondakin inertea, baina askoz begehiago zerela. Alde batetik, ikusten genuen keia besteak gero, genekun informazio bat esanez, kamioi asko zerela, eta zan dana sartu, deskargatu aldegin, aldegin. Hor ezin dagoen kontrol bat, eta gaukigu nola enpresak nola funtzionatzen dute. Guzti hori, eta gero susmotxar guzti horiek azkenean egiaztatu dira, ikusita, ez da lagon kontrol bat, eta egin danean kontrol bat, programaturiko kontrol bat, topa dituzte olako larri batzuk. Ez dituztela ondo neurten, tximinia horietatik metanoa. Lursail handiago hartzen zutela, baimenduta baino. Produktu batzuk ezin zituztela bota bertan topatu dituela, ez dituztela esan zeintzuk izan diran, gainera. Guzti hori ja izan da gure konfirmazioa, eta batez ez dutela egin ezer uztailaren bukaeratik edo zuzan neurririk hartu. Egunerokotasunetik kanpo gertatzen diren istripu, arazo hauen aurrean ez dago erantzunik. Ez dago erantzunik, ez dago protokolorik. Maila oso bajua erakusten dute instituzioek hau kudeatzeko ez dituztela behar genituzken erramintxak. Ikusita nola jokatzen ari diren ez dugu ere eskonfiantza handirik. Eta gaude bizkat esperoan zenolako aurrera pausuak emoten diren honen inguruan. Nire osaba Alberto Sololuze da, bera izatez ibartarra da, baina eskondu zenean markinara joan zen bizitzera eta aspaldian markinan bizi zen. Nire osabak 62 urte dauzka eta aurreko igandean komentatzen zigun oso ilusionatuta zegoela, hurrengo urtean ja jubilatuko zelako, oso zoriontzua zen, oso pozik bizi zen, eta begira, egun batetik bestera ez daukagu gurekin, handik bizirik ateratzeko esperantzarik ez daukagu, baina azkenean gorputza behar dugu, hau guztiarekin bukatzeko, eta duin bat egiteko, eta gero ikusiko dugu, bukaeraino joango gala hori argi daukagu, baina orain behintzat egoera honekin bukatzeko guk gorputza behar dugu, ja.